ondo bazkaldu dugu, eta orain bazkalondo ere bazkaria bezain gozoa izaten dugun. Hasi aurretik pare batu bai, emateko agindu diat eta txintxo ala egingo dut. Batetik, ikusi duzue, jatetxean nolako harrera egin diguten, aurreko urteetan ere harrera oso ona egin izan digute udaltopen jatetxe honetan, ixtera doaz jatetxea, eta urteotan guztietan egindako lana eskertzeko plaka bat eman berri diote orantxe beko pixoan sukaldariari, beraz, iruditzen bazaizu guk ere txalo bero bat egingo diegu urteotan guztietan egindako lanagatik. Eta hasi aurretik, bigarren oharra hor uste dut edalontziaren ondoan bakoitzari utzi dizuetela alako pin bat, irten armairutik izenekoa, badakizue, goizean ere aipatu dute, Lasarte horian ekimen arrakastatsu bat egin dutela, Euskaldunen aktibazio hori bultzatzeko, Euskaren erabilera areagotzeko, beraz, bakoitzak ere etxera eraman dezazuen oroigarri bat Lasarte horiatik, hortxe daukazue. Eta gehiago luzatu gabe, mailinguruari ekingo diogu, badakizue beran beste mailinguru bat daukatela, eta guk kasu honetan, herriz-herriko esperientziei beharrean, sektore zehatzetan aktibazioaren bidean egin daitekenari erreparatuko diogu. Gaur goizetik aztertzen ari gara jardunaldiotan armairutik nola atera, eta nola uztartu gizartearen aktibazioa hizkuntza ohituren aldaketarekin. Aipatu dugu Lasarte horian bertan egitasmo bat egin dutela, goizean izan dugu, hango emaitzen berri, ikusi dugu zer nolako aldaketak egitea lortu duten, eta esan dako, amaien honetan beste ikuspegi batetik aztertu nahiko duen gai hori, herriz-herri beharrean beste era batera egitea posible ote den. Herrika beharrean taldeka edo esparruka egin ote daiteken armairutik irteteko urrats hori. Ez gara hutsetik abiatzen, badakizue, euskara sustatzeko egitasmo asko jarri dira urteotan guztietan martxan, bai euskararen ezagutza handitzeko, bai euskararen erabilera areagotzeko, eta 4 arlotan dabiltzan euskaltzaleak ekarri ditugu mahai honetara, aurkeztu egingo dizkizuet. Han bestaldetik hasita Elias Zumalde etorri zaigu, oñatiarra, emun taldean dabil, teknikari, lan munduan, eta azken urtetan kooperatiben alorrean dabil, euskara sustatzen buru belarri. Haren ondoan Arrati Hilaro, algortarra, topaguneko kidea, eta mintza praktikaren esparruan eragile dabil urteotan. Haren ondoan Asier Arroita, Ortueiarra, AEK-ko barnetegi ibiltarien antolatzailea. Eta hemen nire ondoan Idoia Trenor, Egiatik dator, Donostiatik, eta Donostiatako piratetako kidea da. Eta saiatuko gara alik eta arinen egiten, mahai ingurua bai, baina elkarrizketa formatua ere izatean nahiko genuke. Bazkalondoa da, tripa ederki beteta daukagu, eta alik eta arinen egiten dugu beraz. Eta hasteko Idoia zurekin hasiko nintzateke. Aipatu dugu, gaur goizean ere aztertu ditugu, hainbat herritan esperientziak nola egin dituzten, erabilera hori areagotzeko, aktibazio hori begira nolako esperientziak egin dituzten. Donostiako piratetan ere egin zenuten, horrelako esperimentu bat gazten artean. Ez dakit, labur esateko batetik nundik sortu zen, eta bestetik, hilabete batzuk joan dira, zer nolako balantzea egin dute duzuen? Donostiko piratak ezagutzen ez duzuen ontzat, pixkat kolkatziarren, 2003an sortu zen mugimendua izan zen, eta Donostin orduan, momentu hartan zegoen festa eredu, kanpotarrei begirako festa eredu horri buelta emateko, jai herrikoien aldarriarekin atera ginen gazte zoro batzuk momentu hortan itsasora salto egin genuen, eta jai herrikoien aldarrikapen horrenpean edo genitun 3 elementu oso importanteak izan zirenak. Jaiak parte hartzaileak izaten nahi genuen, jaiak parekideak izaten nahi genuen, eta euskaldunak. Eta euskaldun elementu hori klabea izan zen, urten poderioz mugimendua oso indartsua bihurtu delako, hirian erreferente bat izatea lortu delako, eta oso bestelako puntuan egongo ginateke, baldin eta momentu hortan 2 eletan hasi izan bagina funtzionatzen. Orduan berez ez da mugimendu bat euskara sustatzeko, euskara sustatzen du, zeharka, baina ez da espresuki horretarak sortu zen mugimendu bat. Baizik eta euskara utxez funtzionatzen duen mugimendua da, eta eran natural batean bizi da hori. Eta, kanpora begirako irudi hori, irudia euskalduna balin bada ere, pirata batzuen artean, 2015ko korrikan ostean Lore Agirrek idatzi zuen testu horren harira, parranda baten bildu ginen, eta hitz egiten hasi ginen, kanpora begira baginela euskalduna, baina barrura begira, bageneukala zer landu, ez? Eta, parrandatik aparte, bilera formalago baten genuen, eta hor ideia mordo bat atera genitun.
orduan 2015ean gainerat zetorkigun aste nagusia eta ez genuen astirik euki ezer antolatzeko ganoraz, baina 2016an egian eta Añorgan sortu zen ekimen hori, claro, talde hortan ginen egia eta Añorgako kide batzuk eta esperientzia hori saiatu ginen eramaten edo eraman nahi izan genuen aste nagusira. Eta holaxe hasi izan. Eta egia esan gure aurre ikuspenak bete-betean gainditu zituen, ze guk eragin nahi genuen gure helburu nagusia zen mugimendu barruan eragitea. Eta, hori lortu genuen, ondo juntzan, eta etzan gazteek ez zuten bakarrik erantzun, adin desberdinetako jendeak parte hartu zuen, eta aniztasun handia gontzan. Bai adinean arabera, eta baita esparruen araberakoa. Piratak antolatzen dira kofradia desberdinetan, kuadriak bailiran, eta kuadria desberdinetako jendeak etorri ziren batetik, eta baita ere pirateen mugimendutik kanpoz egon jendeare bai. Orduan balantzea positiboa. Lasarte Horiako kasua, goizean ere aipatu dugu, badauka antza pixka bat aldaitz proiektuarekin, lan esparruan hizkuntza ohiturak aldatzeko proiektua izan zen, eta hemen ondo dakizuenez, euskarak oraindik badauka esparrua handia irabazteko lan esparruan, norbaitek esango lukeen bezala elefanteetako bat behintzat lan esparruan dauka. Aktibazioaren ikuspegitik, Elias, ez dakite pausoak sumatzen ote dituzuen, azken aldi honetan, norabidean asmatzen hori ote garen lan esparruan, langileen aktibazio horretan, hizkuntza ohiturak astintze horretan eragiteko. Bueno, nik uste dut hori, segun zebigitatik ikusten dan edo erantzun beharko dela, espektatiben arabera, baina bai, nik uste dut esango nuke aurrera pausoak eman direla aktibazioan. Lan munduan, azken urte hauetan, lan handia eginda, nolabait aukera sortzeko, lan handia eginda autua eskaintzeko, eta igual fase honetara iritsi garenean, auto hori gauzatu beharra dago, hau da, aktibazioan oinarritu beharra daukagu, ezta? Bide horretara etorri da, aipatu duzun aldaitz hori, ez? Hori be joan dan urteko amaieran edo urtean egindako esperientzia bada, eta hor rekorrido bat egon da. Rekorrido horretan, nik uste dut 4 plano hartu beharko genituzkela oso kontuan, bata da gizartearen planoa, gizartean egiten dana, azken finean enpresak gizarteak kokatuta daudelako. Bigarren planoa izango litzake erakundearena, hau da, enpresa berarena eta bera arautzen duen hori. Hirugarrena taldea, eta laugarrena izango litzake norbanakoa, ezta? Enpresaren barruan talde ezberdina daude eta gero gongo dira norbanakoak. Lan handia eginda aukera hori sortzen edo jendeari aukera hori lan munduan euskara erabiltzeko aukera eskaintzen, eta orain hurrengo urratsa izango da, edo ari gara horretan, hobeto esan da, autu hori, erabaki hori gauzatzen. Erakundeak marko egoki bat sortu behar du, egokitu behar du, jendea legitimizatua izan dain, euskara erabiltzeko edozein gunetan, edozein modutan, bai. Taldeak hitz egin behar du, uste dut oinarrian elkarrizketa zintzoen premia dagoela, eta elkarrizketa zintzoa bultzatu behar ditugula, gauzak adosteko, espektatibak gainean jartzeko, eta lan talde horretako kide baikotzak, espero duena argitzeko. Eta gero horti dator norbanakoaren aktibazio maila, ez? Uste dut, fase edo, esparru guzti horietan eragiten saiatu garela eta hortan diardugula, ez da? Espazioak irabazteaz ari gara, lan arloan, hiztunak irabazten ere jarraitu behar du euskarak oraindik. Hiztun berriekin aritzen zarete zuek, Asier, besteak beste, AEK-aren barnetegi ibiltarian aritzen zarazu. Ez dakiten entzat, labur azaltzearen, talde bat osatu eta 2 aste elkarrekin pasatzen dituzue, ara eta ona barnetegi ibiltari honetan, euskara ardatz. Ikasteaz gain, ez dakit aktibazio ere baote den barnetegi ibiltari hori bera. Bai, labur esan da, oso labur esan da hori bada barnate ibiltaria, elkartzen gara, uda partean, bizikleta zein oinez, 15 honetan euskaraz bizitzeko. Eta guk eskaintzen duguna, hasieratik da euskaraz bizitzeko aukera, ez? Uda zelabait pasatzearren edo bestera batera pasatzearren, euskaraz pasatzeko aukera eskaintzen dugu, eta hori da guk saltzen duguna, ez? Komien artean saltzen duguna. Klaserik ez dago, guk klaserik ez dugu emoten, mintza praktika edo egitasmo honetan ez dago inolako klaserik, bai badaude irakasleak eta zalantzak eta argitzeko, zeran ez,
baina guk aktibazioa bilatzen dugu, bai? Hori da bilatzen dugun gauza bakarra. Eta, claro, holan labur esan da, bueno, pues, erraza da, mendira batean dituzu, baina, claro, hor aurre baldintza batzuk sortu egiten ditugu. Bai, eremu garazke baten, baina eremu kontrolatua da, bai, gurera datozenak bakarrik euskaraz bizitzeko aukera dute, eta 15 egunetan euskaraz egingo dute, ez dago mailak eta frogarik, euskaldun zaharrak, euskaldun berriekin elkartzen ditugu, guk deitzen ditugunak bidaiari eta bidai lagun, batzuk besteak laguntzen dituzte, euskaraz bizitzeko aukera ikusten eta gozatzen, ezta? Horrek gero eragiten duena da, norberan dako eta tribu txiki horretan edo komunitate txiki horretan eraldaketa batzuk, ez? Guk beti, eta lehen aipatzen genuen Baskarian guk galdetzen dugu, zertara etorri zaete? Batzuk etorri dira kirola egitera, beste batzuk azterketa gainditu behar dutelako eta osko mailak eta froga hori gainditu behar dutelako, baina inor ez dator, euskaraz bizitzera. Inortzok ere ez, lehenengo gunean. Hori apurka-apurka eta kontzientziazio lan pixka batekin eta finkatzen dugun aldaketa, ematen den aldaketa hori pixkanaka fintzen dugun einean, pues aldaketa hori ematen da, eta azkenean jendeak gehien baloratzen duena da, 15 egunetan euskaraz bizitzeko autua egin duela eta kapasa izan dela, ez? Eta hor pixkat zu dinozun aktibazio hori pues bai ematen dela. Eta moten da ez bakarrik 15 egun horietan, guk badaramagu badatzen magu 15 bat urte proiektu honekin, ez bakarrik hori, baizik eta gerora ere, talde horrek, tribu txiki ere, komunitate txiki hori mantendu egiten da denboran, urteak dira batzuk mantentzen direla, eta jarraitzen dutela, eta esparru berrietara zabaltzen dela, hau da, lider berriak sortzen ditugu, Euskaren Atleko eusliderrak edo deitu ditugunak, lider berriak sortzen ditugu, eta horiek berain esparruetara ere zabaltzen dute gogo eta ausnarketa hori. Da, azkenean, ez dago pilula magikorik, lehen komentatu dugu. Guztiok nahi izango genuke, 15 egunetan mendian pasa, eta ja, danok jarrera aldaketa hori izatea. Ez da horan emoten, baina bai eragiten dela, eta batzuerengan bai sortu egin dela hori. Eta hori, esparru hori, pizkanaka zabaliten da, beraz, kontzientziazio eta erabilpen maila horretan bai du eragina eta guretzako eragina sakona eta handia. Euskara ikasi erabiltzeko, denek ez dute aukera hori izaten inguruan eta azken urtetan hainbat herritan mintzalagunak indarra handia hartzen ari dira, erabilerari begira, bete-betean, hizkuntza ohituretan eragiteko bidea proposa, Arrate? Bueno, hori da helburua behintzat, ez? Hori da ekimenaren helburua, mintza praktika ekimenarena, baina parte hartzaileena ere bai normalean. Eta eno azaltzera mintzalagun ekimenak zer diren gehienek ezagutze dituzuelako, eta bueno, bestela ere jakingo duzuelako, baina bi ildo nagusi ditugu mintza praktikan, ezagutza eta motivazioa, bi horietan eragin nahi dugu, uste dugulako, erabilera eta gaitasunak eskuratzeko eta praktikatarako salto emateko ere, bi ildo ezinbesteko edo direla. Berez oso simplea ematen du mintzalagunen formulak, 5 laguneko taldetxotan, aizialdian astean ordu betez elkartu, eta kafe baten bueltan aritzea, hori da. Baina horren atzean ezagutza eta motivazioan eragin nahi dugu. Ezagutzan, jariotasuna eskuratuta, erabileraren erabiliaz, eurek aukeratzen dute ze hizketa gai nahi duten, eta azkenean taldetxo baten, hasierrek aipatu bezala bidelariak eta bidelagunak elkartuta, aritzen dira. Espazio eta egoera eroso baten, konfiantza giroa eskuratuta eta eurek ere ala aitortzen dute. Eta motivazioan, saiatzen garelako, esperientzia positiboekin lotzen hizkuntza, saltoa emateko motivazioak daukalako antza, edo adituek diotenez, ezagutzak baino indar handiagoa, ez? Orduan, saiatzen gara lagun taldeak bilakatzen, zaletasunen arabera biltzen, eta taldetik kanpo ere harreman bat eduki dezaten, ekintza osagarrien bidez, eta bestelako bideekin. Ze aurrera pauso egoten da mintza praktikan? Euren helburua izaten da euskaraz gehiago hitz egitea, hori da helburu nagusia, badaude tituloa eta bestelakoak, baina euskaraz gehiago hitz egitea da helburu nagusia. Eta lorpenak aitortzen dituztenean, galdetegi bat egiten dugu urtero, eta galdetegi horretatik tiraka, eurek lehenbizi markatzen dutena hori da euskaraz gehiago hitz egin dutela taldean eta taldetik kanpo ere bai. Eta ez hori bakarrik lotza galdu, konfiantza irabazi eta maila hobea daukatela sentitzen dutela. Euren autopertzepzio hori aldatzen da ekimenean. Inguruen euskalduna irabazten dute, kontuan hartu behar delako, mintza praktikan izena ematen duten batzuek ez daukatela egunerokoan euskaraz aritzeko lagun talde, familia edo lan giro bat. Eta lagunak egiten dituzte eta ondo pasatzen dute. Eta lagunak egitea ez da berez hasierako helburua, baina jarraitzeko arrazoietako bat bada, eroso sentitzen direlako eta lagun bilakatu direlako.
Taldetik kanpo zenbateraino eragiten den, taldeko kideen artean, bai, taldetik kanpo elkartzen direnean ere, eta herrikideak izan da askotan elkartzen direlako, eragiten da, kanpoan ezagunekin edo kanpoko geruza horrekin pausua, ematen dutela esaten dute, merkatariekin, eta zailagoa da, eta bakago erronka gehiago etxe barrukoekin, bikotearekin, seme-alabekin, eta aldaketa hori egiteko. Klabea iruditzen zaigu adostua, dala eremu babestua da mintza praktika, zilegitasun hori daukate ahalegina egiteko, hitzartuta daukate nolabait parte hartzaileen artean, eta irten armairutik, eta egia, eta gurain, eta horiekin lotuta iruditzen zaigu hori izan daitekela, ez? Bidea, adostasun baten barruan egin alizatea. Gutxi asko ikusi dugu beraz, laurak zertan zabiltzaten, bakoitza bere esparrutik zatozte. Azkeneko hilabete hauetan ikusi dugu hainbat herritan egitasmoak nola jarri dituzten martxan. Ez dakite, eta lauroi galdetzen dizuet, antzekotasunik sumatu dute duzuen, herriz herri egin diren egitasmoiek eta zuen alorraren artean. Eta hala balima da ze antzekotasun ikusi dituzuen, besteak beste arrateko orain aipatu den honen gisakoak. Bueno, guk egia da, lehen ez dut aipatu, baina guk bota genuen gonbidapena izan zen, aste nagusia euskaraz bizitzeko gonbite bat, ez? Eta ikusi genuen izugarrizko erantzuna izan zuela, 250 pertsonek, oso egun gutxitan planteatuta, 250 pertsonek izen eman zutela txapa bat eskaintzen zelako aste nagusian zehar eramateko, eta horri ikusi genuen gogotsu zegoela jendea, ez? Lanketa bat egiteko, edo gaiarekin kezka bat zegoela, eta lan egin ez zutela hortan. Eta, klaro, gure kasuan, antzekotasunak asko, egia eta inorgan oinarritu ginelako esperientzia hori planteatzerako garaian, orduan gureak ere astebete iraun zuen, 4 orduko telpikastaro bat eskaini genuen, Donostiko udalak ordainduta, eta berak ere babestu zulako ekimena. Gero, ekimenean parte hartzen ari ginenok identifikazio txapa bat eraman genuen, eta txapak ematen zizun ere ardura puntu hori, ez? Astean zehar, gainera jende asko gelitu zen kanpoan, zeguk 250 txapa egin genitun bakarrik, eta gero jende asko etorri zen. Egin genitun bideo sketch batzuk, arrakasta handia izan zutenak, eta ez ziren hainbeste gomendioak edo tutorial bezala sortu baizik, eta gehiago piraten artean provokazioa edo bilatzeko, bai. Gehiago mugimenduaren barruan nola jokatzen genuen egoera askotan. Eta gero agerraldi bat ere egin genuen ekimena hasi aurretik, eta horratea genuen, hor banatu genituen txapak, eta egin genuen argazki erraldoi bat. Eta horrek indarra handia eman zion ere, entzuna izan zen Donostian. Eta guke ikuste dugu ekimen honek zabaltzeko eta jarraitzeko aukera asko ditula. Eta iruditzen zaigu gainera metodo bat dela egiteko modu bat, ez dela ekintza bat hasita bukatzen dena, baizik eta planteatu behar dela lanildo moduan, ez? Eta oso eramangarria dela edozein espazio, esparru, sektore, orduan horrek aukerak asko zabaltzen ditu. Kontua klabea da, egokitzea benetan lortu nahi den hori dagokion testuingurura. Gure kasuan jaiak ziren testuingurua, aste nagusia zen testuingurura, eta izaera hori eman genion. Gainerakoek antzekotasunik, Asier? Bai, nik gauza bera esango nuke, beraiek daukate zailtasun bat jaiak direla, guk badugu beste zailtasun bat, eta la mendia, zailtasunetatik tiraka, eta hori herri askotan gertatzen da, berbaragun edo mintzalagun proiektuekin, zailtasunetatik tiraka sortu aldira mankomunitate edo harreman naturalak, eta horietik tiraka, norberaren autoafiantzatzen garen, edo norberaren burua arroago ikusten duen euskararekin, eta berak egipatu dago moduan, apuntatzen gara, edo hauetan emoten dugu izena euskara praktikatzeko, baina azkenean bertan gelditzeko, ez da euskara bera, aitzakia, baizik eta bestelako aitzaki batzuk izan daiteke zaetasuna, edo izan daiteke topatu zuen kidea, bidea zurekin batera egingo duen pertsona hori. Ordan bada herritatik egiten dana eta guk egiten dugunatik oso gertu daude biak. Elias? Antzekotasuna, bai, nik uste dute desberdintzen duena lan mundua da, egitura, antolamendu modua, komunitatea oso egituratua da, komunikazioa bera oso egituratua da. Ez nuke esango, edo ez dakit esan, lana zaletasuna danik, baina, horrepe, igual ez, pixka bat lan testu inguru horretan,
nolabait, ez dakit, gauza ludikoak lotutakoak txertatzea gehiago kostatzen da, hori nik uste dut badala elementu bat, Dana den, era horretako ludikotasunakin, nahiarekin lotutako ekintzak egin izan ditugu. Hemen aipatzen dien hainbat ekintza lan munduan badaukate lekua eta egiten dira, berbalaguna direla, ez dakit, mitza praktikak, era horretako ekintza ugari egiten dira. Lan munduan dagoen faktore bat niretako garrantzitsua aktibaziorako da poterearena. Lan munduan egituraketa horretan da komunikazioa araututa dagoen horretan, hor lidergoak daude, lidergo markatua, lidergo zehatzak, eta hori aktibatzea oso importantea da gainontzeko guztia aktibatu ahal izateko. Lehen hasieran aipatu dudan marko horretan elementu garrantzitsua da, erakundea eta taldeko lidergoa aktibatuta izatzea gainontzekoak, norbanakoak gurdi horretan aurrera egiteko. Azkenengo, ez dakit esate baterako lehen aldaitz esan dut, aldaitz borondatezkoak parte hartu dute, hor baldintza zehatza da, hor bizian Pello Jauregik azaldu ditu gainetik, borondatezkoak izatea, dena presegotia, zuzendaritzakoak onartzia egitasmo hori, eta horrek arrakasta ematen du. Baina, orain igual beste kontestu batera goaz, eta lan munduan departamentuka, lantaldeka, hor baldintza horiek ez daude berez. Beti dago norbait ulertzen ez duena, orduan hori da zer egin behar duguna, landu behar duguna, eta horretan klabetako bat nik hemen aipatu diena dira, adostasunak, adostasuna bilatzea, planteatzea, gaiaz hitz egitea, arau sozial hori aldatzeko proposamenak luzatzea, eta poliki-poliki horretan ekitia, Arate? Bai, adostasunarena eta babes eremu izatearena komentatu daia, baina beste antzekotasun bat mintza praktikarekin izan daiteke norberak bere buruari aitortzen diola, kasu honetan aho bizi edo belarri prest izatea, baina bada askotan behar bada ohiturarik ez daukatenei kostatzen zaiena, bai, babes neurria bai, gainera nik aitortzen dut banaizela eta orduan egiteko aukera gehiago edo legitimatzen dut nire burua. Denbora eta esparru zehatz bateko egitasmoak dira, zuek ari zareten horiek, ez dakit, arriskua ikusten ote duzuen ara mugatzeko, esate baterako mintzataldeetan euskerazko jarduna ara mugatzeko, eta handik irtendakoan erabilera nabarmen jaisteko, lantokian ere berdin gertatu daiteke, edo kontrara ikusten ote duzuen baita ere, zuen esparru horietan egiten den hori irradiatzen dela kanpora. Esparru horretatik irtetean ere badaukala eragina. Elias, akaso, zurekin hasteko? Nik uste dut, arrisku hori egon badagoela, ez da? Saiatu beharko duguna da, ez mugatzea kontestu zehatz horieta, ez? Irradiazioarena, nik uste dut irradiazioarena berez badagoela eta egiten den edozein interventziok egin arlo baten edo bestean, horrek eragina izango dela gainontzeko arloetan. Ez dakit, badaude gero irradiazioaren hausnartzen hasita gauza, ez dakit, kurioso xamarrak edo nolabait esatiarren, lan munduan euskara planak egin azten garenean sarritan konturatzen gara, lan munduan oso erdalduna dienak, oso funtzionamentu erdalduna daukaten jendeak, beraien kuadrian edo beraien etxeetan, oso funtzionamentu euskalduna dutela, euskaraz funtzionatzen dute, baina lan munduan beste arau bat aplikatzen dute, implizituki, lehen didatorrelako, eta hor dago kontua, Galdera baldin bada, lan munduan euskara gehiago erabilita horrek beste eremu batzuetara, nolabait irradiatzen duen, gu sinistuta gaude baietz, baina, hori ez dakit. Arate? Bai, eragina badauka eta eurek aitortzen diguteala, baina, erabilera jaizten da, mintza praktika taldeetan egunekoa dalako, gutxi gora bera erabilera. Eta arriskua, zuk aldaketa bat egin behar duzunen, zure buruari jartzen badiozu ordubeteko erronkaztean behin, egingarriagoa da dana jarraian mantentzea baino hori ere bai. Eta aipatu duzu kontuan hartu behar da, aukerarik badagoen taldetik kanpo horretarako, eta egia esan mintza praktikako erronka nagusietako bat esango nuke hori dela. Taldetik kanpo hizkuntza praktikan gehiago eragitea. Holako ekimenek bete-betean egin dezakete bat. Aldaketak badaude, baina gehiago eragiteko beharra ere bai. Zier?
Bai, nik esango nuke erredakzio hori ematen dela, gainera lehen uste dut aipatu dutela, hortik ero lider batzuk sortzen direla, gurean igual akaso ibiltarian, eraina sakonekoa da, oso denbora gutxia, baina kontutan hartu 24 ordu direla egunean, 15 egunetan, eta azkenan hortik jendea ateratzen da oso kontzientziatuta, gehienak, eta irradiazio hori emoten da, besteak beste, sortu dire, beleraiek ere sortu dituztelako bestelako talde batzuk, eta guk sortu dugun sentimendu hori jarraitu dauelako. Gauz antzerako bat gertatzen da, gero ere gertatu bestan kasuetan jarri dizkegu baldintzak hori gertatzeko. Eta baina martxan jarriko dan Berbaventura eta Mendilagun eta horako beste proiektu batzuk martxan jartzen dira. Beraz, neurri baten bai ematen da eta beste neurri batzuetan pixkate lagundu behar zaio horreli bai. Bai, guk ikusten genuen arrisku bat badagola eta ekimen txandak, lehengo izan uste eta aipatu dela, ez? Badagola arrisku bat, azkenean gonbite epealdi zehatz batetarako egiten dalako eta epealdi hori amaitu ondoren, tentsioa edo aste hortan lortu ezun tentsio hori mantentzea zaila delako. Baina, igual ez dago tentsiorik behar, hori ere guk planteatzen genuen, ez? Zeratik tentsioan bizi behar izan hori, eta igual ez dago beharrezkoa. Eta guk behin da berriz errepikatzen genuen, eta egian ere bai, behin da berriz errepikatzen genuen, bizipenak positiboa izan bartzula. Eta hor asko insistitu genuen. Osea, ez izatea deserosoa, orduan positiboa. Eta batez ere, hizkuntza ohiturak aldatzea posible denaren mezua transmititzea. Osea, posible dela ikustea, eta hori esperimentatzea. Esperimentazio hori positiboa bada, eta zuk gorputzean horrela sentitzen badezu, aste horrek aitzakia edo testuinguru hori eskaintzen dizulako, gorputzak memoria du. Orduan, aste hori pasa ondoren funtzionatu baizu, zeatik ez duzu jarraituko aste hori pasa ondoren berdin funtzionatzen. Azkenean, ondo funtzionatzen duenari segitu neusten diogu, normalian. Eta gero egia da, erabilera eremuak ere aintzat hartzea garrantzitsua dela, eta zorionez Donostian aukera asko ditugu, eta jaietan are gehiago ez, euskara hitz egiteko, orduan erabiltzen duzu hizkuntza euskara ondoko turistak ez du ez ulertzeko, edo bokaio askatzeko, garrasik abesteko, baina badaudela erabiltzeko esparru asko eta anitzak. Eta, karo, Donostin 169,2ak ulertzen du euskera. Orduan, eta 30 urtetik berakoek zer esanik ez. Orduan, erabilera esparruak askotarekoak dira. Arazoa sortzen da, bestearen erantzuna ez denean, bestearen erantzuna erderaz denean, ez? Batzuk lortu dugu eustea hizkuntzari, eustearen sentsaziorik eduki gabe. Baina askori bortitza egiten zaie bigarren hitza euskaraz egitea. Eta ekimen honek aukera emate dizu, adosteko, Arratek esaten zuna, adosteko, batzuk komunikatzea, eta besteak zuri izatea, lasai, egiaz euskeraz, edo babitu, hemen euskeraz hitz goizut. Hortarako baldintzak sortzen ditu. Jaietan gaina erlajatuagoak egoten gera, eta ez daukagu inolako gatazkarako gogorik. Orduan, tentsio momentu guzti horiek baztertzen saiatzen gera. Eta hortarako klabea autoestima da, autoestima lantzea. Eta mezu positiboak lantzea, eta urratzaile izate horri, kargan nikoso hori, ariketa modu naturalenean kentzia. Zuen aktibazio ekintzetan, ez dakit erdaldunen harrera nolakoa izaten den. Esate baterako enpresetako langile erdaldunekin, edo barnetegia igarotzen den herrietako jende erdaldunarekin, aste nagusian dabilen jende erdaldunarekin. Ez dakit haiengan eragitea ere lortzen den, edo behintzat nolako harrera izaten den. Asier, zu hasita. Ematen dira, gurean, behintzat, ematen dira alde bi. Bata, urbiltzen ez dana, ez? Hori guzti hori gertatu zego, ez? Kuadria euskalduna, danak euskaz, eta, honek lehenengo itxarderaz, erantzun euskaz, eta hori ez da berri urbiltzen. Baina horrek ere, pizkanaka, badoi esaldatzen, eta urbildu, eta erantzuna jaso, eta ulertu, eta segi hola, eta listo. Eta biharna, eta hori kuriosoago iruditu zaiguna, ez? Noizan behin etorri, oso euskaltzalea estan baten bat, nolabait esateko, eta gurekin pare bat egun igaro, eta azkenian, saiatu gintzan, eta jarrera hori da justu gugandik ere
Norabaiteko aldaketa, gugandik aldaketa ere sumatu genuen, ez? Beti ere, bueno, hori aboste euskaltzalea, ez da gizez, eta trona, eta azkenean, ostia, berak jarri aldaketa, eta gugandik ere, lako jarri aldaketa bat egin genuen. Orduan ere, hori be kontutan hartu behar da, erdaldunak datozenean ere, guk zelako jarrera izaten dugun ere, eta bestera ere, ez dugu, aparteko, esan nahi, arazorik edo, segulan ez dago arazorik. Baina, batzuk, implikatzen dira eta jarri aldatzen dute, horrek ez du zen nahi euskara ikasiko dutenik, ez da praktikatu dutenik ez, baina, bueno, aldaketa hori be eskertzekoa da eta txorratzekoa da, hori be bilatzen dugulako, eta bigarrena, pues, hor da biena, pizkat igual lagundu behar zaiona pizkat gehiago, eta horretan ere apurka ari gara, eta bi alde horiek nabarmenduko nituzkenik, gero badaude bestelako batzuk ere, baina, Arrate? Bai, mintza praktika berez, euskaraz gutxieneko ezagutza bat daukatenentzako egitasmoa da, orduan erdaldunekin ez daukagu harreman berezirik ez bada, mintza lagunak leku publikoetan geratzen direla, taberna, kafetegietan, eta bar. Eta orduan badira eragile mintza lagunak, esparruak, euskararen izako esparruak irabazen dituzten neurrian, eta tabernariek, bueno, hori ikusten dute. Esango nuke oroar, euskararekiko jarrera ona dala gizartean. Batzuk aktiboak izango dira eta beste batzuek pasiboki jarraituko dute, baina jarrera txarrik mintza praktikak alde horretatik ez dauka, ez? Hala ere, importantea da erdaldunen jarrera, baina euskaldunena ere bai, eta mintza praktikan kanpora begira, taldetik kanpo ere euskaldunen jarrera da, niretzat behar bada, ez garrantzitsuena, baina bai eragin nabarmenena daukana, ez? Azkenean, euskaraz bizi nahi dugun horiek izan behar dugu konplize, euskaraz bizi nahi duten gainontzekoena, eta mintza lagunek horiek behar dituzte, bide lagunak daude, baina taldetik kanpoko bide lagunak behar dituzte. Langileen kasuan, Elias? Bueno, uste dut lan komunitate horretan erraldunak ezinbesteko elementu diela, eta hor daudela, eta oso aintzat hartu beharrekoa diela, bai euskara planean eta bai hori bultzatzerakoan, ez? Oroar, nik esango nuke, erdaldunen aldengandik jarrera negatibo zerik ez dugula jasotzen, betiko moda bat emat. Baina erdaldunen kasuan be, espektatibak esplizitatzea, bere egin hitz egitea, adostasuna bilatzea, uste dut ezinbesteko elementu badala, ez? Erdaldunen portaerak behar badazta izango euskara erabiltzea, baina bai beste batzuk erabidezaten albidetzea, eta hori modu nolabait atseginean edo normalean ikustea, ezta? Erdaldun batzuek urratsak ez dituzte ematen, baina behar bada aztertu beharko euke, entzun, zer gertatzen den, ze bizipen linguistiko daukaten beraiek, portaera horretan egoteko, eta sarritan entzute soilarekin, bai, urratsak ematea lortzen da, ezta? Eta, bueno, nik neure esperientzia pertsonalean erdaldunekin lan munduan egindako planteamentuetan eta nik uste asko lortzen dela eta urratsak ematea lortzen dela, ezta? Idoia? Bai, egia da gure kasuan, gu zentratu ginela euskaldunengan, egian eta inorgan horrela intzelako, baina egia da guk ere ikusten dugula, guk 2006an egin genuna izan zela lehenengo pausu bat, keinu bat besteik ez, eta orain, oinarri batzuk jarri ditugula, eta aurrera begira lantzeko esparru gehiago badaudela, eta erdaldungoa ere hor kokatzen dugu. Ikuste dugu, aktivismoa balore positiboekin landu behar dugula, eta enfoke hori eman behar diogula, bai euskaldunei begira, baina baita ere erdaldunei begira. Eta bidea pixkat hori dela, beraientzako, erdaldunentzako ere erakargarria izan behar dela asunto guztia hau, ez? Orduan, egiteko moduetan ere asko daukagu egiteko eta bidea urratzeko. Inguruko, aktibazio horrekin batera, goizetik aztergai dugun beste gaia hizkuntza ohituren aldaketa da. Ez dakit zuen kasuetan ere, hizkuntza ohiturak aldatzea lortzen ote den, eta bestetik, pentsatzen dut, pertsonatik pertsonara ere desberdina izango dela aldaketa hori, eta pertsona horrek dituen harremanen araberako ere, bai, adibide bat jartzearen hasier, ez dakit, barnetek ibildarian inoiz bikoterik izan ote duzuen, eta haien hizkuntza ohiturak aldatzea zaila izan ote den, piraten kasuan kuadrilla berean, kuadrilla barruko hizkuntza ohiturak aldatzea izan ote den nekosoena, edo langileen artean, hurbileko langileak direnean, hizkuntza ohiturak aldatzen horre izan ote dituzuen arazorik handienak. Gurera, bai, bikoteak etorri dira, bikoteak sortu ere, baina, hori bezatzen da.
Bikoteak etorri dira, eta justu etorri dira aldaketa hori etxean eman nahi zutela, ez? Proiektu bat zutelako edo danakoagatik, eta aldaketa hori etxean eman nahi zuten. Hortarako, bueno, ekak baditu hainbat bide, bada guraso barnategia, guraso lagun, baina gurean ere, etorri zian, eta aldaketa horreri emon zioten. Eta, karo, beraiek aukeratuta, hori erresa da, ez? Beraiek aukeratzen baldin badute, gero, eztabaidak bai, hori gaztelera da, baina gainontzeko guztia euskeraz. Eta erresa egin zitzaien, gainera, ez? Behin autua egin da, igual zaiena izango da autua hartzea, ez? Ostia, gazteraz ezagutu elkar, ohitura badakogu, ohitura guztiak aldatzea gatza da, ez? Eta, bai, izan dugu, eta kuadriak ere izan ditugu, eta inkluso, bueno, edo kuadriak ez, baina lagunak bai, eta kuadrian gazteraz egiten zutenak, eta gaur egun kuadrian euskaraz egiten dutenak. Eta ez beraiek bakarri, baizik eta gainontzekoek ere, pues, pizkat lotzatuta eta pizkat ikusita hori egin daitekela eta egin zitekela, pues, utzi diote kontuari. Azkenean, lehen aipatu dana, ez? Ohitura aldatzea gatza da, baina sentimentu eta baikorrekin eta lotzen baldin bada, eta zaretasun edo gustoko duzun zehosarrekin lotzen baldin bada, gero eta erresa egiten da. Beste gauza bat ditzateke, pues, klasean izan behar da, edo eremu akademikoan balitz, pues, igual askoz begatzago ditzateke, baina gurean behintzat ez dut esango erresa, baina erresago bai. Idoia, zuen kasuan? Bai, gure kasuan, egia da, pasaen urtean batzuk etorri zitzaizkigula esanez, ze zaila zan kuadriakoekin, kuadrian bertan eragitea, ez? Eta ezintasun hori asko azaleratu zen, aurrek urteko aste hori pasa ondoren balorazioan. Baina egia da, piraten kasuan, kuadriak ez dira naturalak, eta nahiko berriak diren kofradietan antolatzen dira pirata guztiak. Eta kofradia horretan, igual konpartituko ez du espazioa zure kuadriako batzukin, baina espazioa bera berria da. Orduan, espazio berri horrek emate izkizu aukerak harreman berriak sortzeko. Azkenan, errotutako harremanetan zaila da ohiturak aldatzea, baina harreman berrietan, harreman zarroiek konpartituta berriak sortzeko eta ohitura horiek aldatzeko aukerak asko irekitzen dira. Eta hori ziur nago, behin baino kasu bat baino gehiago egongo dela, kuadriakideakin ohitura aldatu duen piratain bat egon gala fijo nago. Guk alare norberangan jarri genuen fokua, eta nahi genuen norberak esperimentatzea aldaketa hori posible zela ikusteko. Eta, bueno, hortan insistitu genuen. Baina egia da, beharrezkoa dela ingurua presto egotea, eta hor ere lan egin behar dela, babes sozial hori eukitzea, eta behintzat inguruak jakitea zuk horrela jokatuko dezula. Elias, lankide harreman estua duten horiekin zer? Bueno, hor ez dakit ez, hizkuntza ohiturak eta aldatzea zaila da, berez, harreman estuak eta urteetako harremanak eta neurri batean fosilizatutako harremana dauden guneetan are zailagoak, ez? Baina, bueno, nik uste egingarria dela, lortzen dela, eta, bueno, gaur guzien ikusi ditugun ekimen eta antzeko taldean adostutako, esplizitutako helburuen baitan eta hor eraginda lortzen dela urratsak emotea. Egiten duguna da, azkenean, behar bada modu artifizial batean gune egoki bat jarri, erabilera sustatzeko. Erabil horretan ikus daigun posible dela, bai? Gero kontua da, sortu dugun gune artifizial hori, gune natural bilakatzea. Eta hortik, bueno, urratsak emuten joatia, eta, karo, gunea esaten duguanean, gunea babestu beharra daukagu, bai? Ze bestela, alboko eraginakin ere, hor egiten ari garen lana ere, alperrikakoa izan daiteke. Beti be, askoz berrexagoa da, lan munduan ere, hizkuntza ohiturak aldatzea, aldaketa garaietan, bai? Uste dut aldaketak aprobetxatzea, talde bat aldatzen dalako, departamentuko kide batzuk aldatzen diralako, uste dut momentu horiek oso interesgarria diala aprobetxatzeko, ez? Sarrera berrietan, bai? Hizkuntza ohitura zehatzak esartzeko, bai? Hori uste dut klabea dela, ez? Arrate zuen kasuan, mintzalagunera lehendik harremana duten pertsonak joten direnean, pentsatzen dut horre ohiturak aldatzen lan handiago izango dela. Bai, egia esan Idoiak esan duena entzun dut eta piratak enduta mintzalagun jarri eta berdin, funtzionatuko luke edo. Talde artifizial horiek, talde natural, harreman natural bihurtzearena ere hortze dago.
mintzalagunen kasuan, guraso lagunak daude, eskola bereko guraso taldeak esaten dira askotan, eskola berekoak ezin direnean beste eskola batzuekin batuta, baina bueno, orduan ja badaude, ez? Aurretik harreman bat daukatenak, eta egia da mintza praktikaren bidez, gerora sortu daiteken harreman horretan eragin daitekela. Mintza kuadriak ere badaude, gazteenak, 18-30 urte bitarteko gazteenak, eta hor askok taldean ematen dute izena kuadrilan, eta bueno, hor ja badago zuzenan talde naturalean eragiteko, baina bai, eta lehen esan dako eurek aitortzen dute, ez ezagunekin, edo bueno, ezagunekin errazago ematen dute pausua, baina etxe barrukoekin gehiago kostatzen zaie. Aldaketa horietarako ez dakit giltzarria zertan ikusten ote duzuen, hiztun bakoitzaren motivazio ote den eragile nagusietako bat, Elias? Bai, bueno, nik uste dut aldaketan motivazioa oso garrantzitsua da, ezinbestekoa esango nuke, baina aldagai asko daude. Eta aldaketa baten eragiten dauenan konfidantza giroa izango da, bueno, nolabaiteko adostasuna, behar bada, eta hori igual gutxi egiten aintzat hartzen du, baina euskera mailak ere badauka bere kontua, eta eremu lan munduan prestigioa, jerarkiak, hain importantia den eremu horretan, hizkuntza kalitateak ere badauka bere garrantzia, ezta? Ni zenbat inon gai naiz, ondo komunikatzeko euskeraz, nire autokontzeptua maila horretan nolakoa da, horrek nik uste dut sekulako garrantzia daukala. Asier? Bai, nik uste dut norberak duen edo egiten dauen autua, baina eduki behar du, gure kasuan behintzat, talde baten babesa. Eta babesa espada behintzat, konplizitatea. Konplizitatea esan da egun, ez? Babesa igual gehiago izatea da, gurean mendian 15 egun mendian zehar galduri gabiltzanean, orduan bai babesa da. Baina konfidantza hori emoten dau taldeak berak. Bai, ez da bakarrik norberak egiten dauen autua. Horrek sortzen dauen konplizitatea eta guk ikusi dugu, gurean lehen aipatu dut, batoz Euskaldun zaharrak, Euskal ikasten aurten hasi direnekin. Lehenengo biegunetan lotza hori izan badute eta horrek hasieran zaildu egiten du pixkat aldaketa hori, baina gerora eta konfidantza hori eta konplizitate hori emoten den heinean, lotza hori galdu egiten dugu eta ja zuek lan munduan dago zuen eskalafoi guzti horiek desartu egiten dira eta ondokoa iguala da, ez? Orduan, horretan ikustot, garrantzia bebai, emun behar zaiola, sare baten ingura, edo saretasun inguruan batzen den kolektibari, tribuari, edo disegun nahi dugu moduan, baina horrek itxeresko garrantzia du. Arrate? Bai, motivazioa behar da, eta norberak pausu emateko garrantzitsuena izango da ziurrenik, baina motivazio kolektibo batek ere egon behar du, ez? Nik daukat motivazioa, baina nire ingurukoek ere bai. Eta era berean baldintzak sortu beharko dira, nik euki dezadan aukera nahi dudan hizkuntza horretan bizitzeko, eta pentsatzen dut lan munduan hori asko ematen dela, ez? Langileek badaukate euskaraz aritzeko baldintza egokirik enpresa zehatz baten. Bueno, hori da lehen hasieran esan duten markoarena, ez? Markoaren garrantzia, marko horrek babestu behar dituela langileak euskara erabili izateko, ez? Markoa erakundeak ere hizkuntza politika argia behar du, hori ahalbidetukuna, legitimatuko duena euskalduna, eta nolabait marko horren baitean be giroa landu beharko da, ez? Nolabait euskara erabiltzearen aldeko giroa, bai? Eta giro horretan, bueno, danak daukagu hitz egiten dutenak, euskara hitz egiten dutenak, ulertzen dutenak, edo eta euskara ez dakitenak, ez? Funtzioak edo guneak edo momentua bilatu beharko dira, euskara erabili izateko inoren kaltetan joan gabe, eta hori danok onartuta, ez? Autu pertsonala izango da, baina kolektibo baten barruan beti ere, elkarrizketa kolektiboa dalako beti. Idoia? Bueno, gure kasuan, igual Donostiko realidadea ere olakoa delako, baina iritsi gera bi eletan funtzionatu dezakegu, baina zenbat denboran. Ze horrek ere badauka bere muga. Eta oraindik oso arrotza egiten zaigu, lehia bezala bizi dugulako bi direkziotan edo bi hizkuntzetan doazen elkarrizketak, eta uste dut bilatu behar dugula ahalik eta erosoena izatea eta ahalik eta naturalena izatea egoera horiek, ze bestela lehia bezala eta karga bezala eta tentsio bezala bizi ditugu. Orduan,
ez dakit, batzutan pentsatzen dut, zeate sentitzen geha gaizki euskerari eusten diogunean. Eske benetan sinisten dugu bestea zapaltzen ari gala? Usted guk ere sinisten dugula hori askotan. Eta nik gainean daramagun motxila horretan dauden harriak, nik behintzat ez ditut bildu nire borondate propio, zerdun guri dagokiogu ere motxila hori ustutzen jutea, ez? Eta hori azkenan, bueno, deseraiki beharko dugu, ez? Montatu diguten motxila guzti hori, edo ustuin beharko dugu. Eta lotuko nuke berdintasunarekin, berdintasun kontzeptuarekin, feminismoan asko erabiltzen da berdintasun faltsuaren ideia, eta ustet iztunon planora ekarri dezakegula bete-betean, ze legeek eta papelek esango dute berdina gerala, baina gero errealidadean ez da horrela. Eta emakumeek beraien zapalkuntzak, zapalkuntzen konstientzia hartzen dutenean, sortze dituzte eta martxan jartzen dituzte ahalduntzeko eta jabekuntzarako prozesu individualak eta kolektiboak. Ba, igual Euskaldunok ere egin behar ditugu, martxan jarri horlako prozesuak, ez? Ba, gure buruak ahalduntzeko eta gai garela benetan sentitzeko eta ikusteko, praktikara eramateko. Elkarrizketa elebidunen gaia eguardian ere atera zaigu, Peio Jauregiren hitzaldian esate baterako komentatu dugu, oraindik ere Euskaldunoi arroz xamar, artifizial xamar egiten zaigula. Ez dakit lan esparruan esate baterako, bi hizkuntzetako elkarrizketa horiek zabaltzen ari ote zareten, langileen artean ere oso arrotz egiten den, edo biderik egiten ari ote zareten esparru horretan? Bai, arrotz egiten dela, bai, eta Euskaldun hori, batez be, Euskaldun hori kosta egiten zaigula harreman, elebietako harreman horretan jardutea, hori ere bai. Urratzak ematen ari gara, praktikak ere bai, esate baterako gaur bizian lasarteko esperientzia hori enpresa mundura eramaten saiatzen ari gara, ezta? Belarri Press, Aho Bizi, nik uste dut horrek ere badaukala bere lekua eta bere hori guztia hor dago, ez? Eta bai, uste dut ekimenak badiala, saia egiten da, ohitu beharra daukagu, trebatu beharra daukagu, eta hori, kontestu hori onartuta aurrera egiteko aukerak ere bai. Arrate zuenean, ez dakit, bi hizkuntzetako elkarrizketa horiek hasieran ohikoagoa gote diren, jarduna lausotu ala jaisten joaten ote diren, edo? Teorian elkarrizketak euskaraz dira hasieratik, lehengo egunetik egongo dira zailtasuna daukatenak eta, baina gutxieneko maila bat eskatzen da parte hartzeko, hori da baldintza bakarra, eta orduan mintza praktikaren barruan ez dira ohikoak olako dinamikak. Hortik kanpo interesgarriak izan litezke, uste dut baietz, mintzalagun asko keuki dezaketelako konfiantza talde txiki hortan hitz egiteko, baina behar bada ez egunerokan edo zeinekin, ze gainera hitz egiten dugu beti presa baten eta patxada behar da, eta orduan Aho Bizi eta Belarri Prest kasu hortan. Mintzalagun batzuk Aho Biziak izan daitezke, baina behar bada batzuk Belarri Prest izateko prest sentitzen dira orain, baina ez oraindik Aho Bizi izateko. Baina horrekin ondokoak euskaraz egingo dio. Aho Bizi balin ba, Belarri Prest, ja pausua oso handia izango da. Pausu bat gertuago egongo litzateke, orduan mintza praktikan ez dira ohikoak, baina interesgarriak izan litezke. Hasier zuenean? Gure ez dira moten, edo behintzat ez dira mon behar, edo guk ez ditu entzuten, hori beste kontua da. Orduan, guk horretan, nik aipatu da, interesantea ikusten da, baina gure edo aurre baldintza horiek sortu ditugun esparru edo eremu horietatik kanpo. Bai, guk hortarako justu prestatzen ditugu, hor sartzea horrek, ez da egite esanako eragin positiboa izango lukeen, ikuste dut ezetz, baina hortik kanpo eta hortik gero edatzen den gero esan dugun, espiral horretan, hortik bai, eta izan ditugu eta izango ditugu, baina ez gure egitasmoaren barruan. Bai, hortik kanpo, esan nahi nuenik ere. Egitasmoak amaitzen direnean, izan zuen barnetegia, aste nagusia amaitzen denean, mintzalagunen proiektu hori amaitzen denean, eraginak jarraitzen du? Jendearen partetik zer jasotzen duzu? Hasiera adibidez, lehen aipatu duzu, eraginak jarraitzen duela, beste talde batzuk ere sortu direla hortik barrena. Ez dakit jendearen partetik denbora bat igarotzen denean, zer nolako mezuak jasotzen dituzuen? Pues hor pixkat, neurtu behar da, ez? Dana, eta erantzun askotariko zera jaso ditugu. Guke, gurea da, mugatuena, 15 egun, 24 orduz, 15 egun, baina mugatuena da. Baina hortik gero, beraiek, batzuetan beraiek, beste batzuetan baldintzak sortuta,
tiratu egin dute taldetik eta sortu dira lider berriak, ez? Barnati baten liderra dira antolatzaileak, hor dago figura, eta zuke esaten duzune eskalafoi horren barruan. Baina, behin 15 horiek bukatuta, sortu dira lider berriak, eta lider horiek badituzte beste zaletasun batzuk, eta zaletasun horiek konpartitu nahi dituzte, justu horiekin, ondo sentitu diren horiekin. Eta horrek azkenean badu segida urteetan, batzuk guk adibidez ditugu hain dela 13 eta 12 urteetako taldeak oraindik ere gelditzen jarraitzen direnak, ekintzak planteatzen dituztenak, oporretan elkarrekin joaten direnak, horrek ja zailagoa dira, horrek ja denbora asko gehiago eskatzen du. Gero taldeak nahazten dira, urte batetik besterako taldeak, bisitak, ez da eta horrek ja, nolako baiteko feedbackak eta sortzen dira. Eta bai, gurean 15 egunetakoa baldin bada ere, gero urte osoan zehar edatzen dana eta bestelako proiektuetara ere zabaltzen dana, hor sortu da biziko kide batzuk, beste biziketa talde bat sortu dutenak, badaude beste mendi talde batzuk, hortik justu atera direnak. Eta gero ere, claro, batzuk elikatu behar dira, batzuk igual ez dute horren beste reprisa edo ez die gai sentitzen edo ez dakate denborarik hortarako denbora izan behar da eta horietarako prestatzen dugu norabaiteko baldintza batzuk edo beste proiektu batzuk horre badago berbalagun egitasmoa, lehen aipatu duten berbaventura eta horako proiektuak asteburutan edo ekintza jakin batzuk badala arrezkeraitza ikastaroa edo badala ez dakiz zer. Eta orduan horrek badu norabaiteko segida, ez iguale guna izango genuken jarraipen zuzena, baina bai badu, eta gero beraiek sortzen dituztenak. Eta nik uste dut garrantzitsuenak, ikuspuntutik behintzat, eta Barnati ibiltarien ikuspegitik, garrantzitsuenak dira beraiek hori sortzea eta horiek mantentzea eta horiek elikatzea. Ez dute inolako dinamizatzailerik behar, baizik eta beraiek azkenean dira dinamizatzaile horiek eta bihurtzen dira dinamizatzaileak eta azkenean da danu bilatzen duguna, ez? Horrek bere segide izatea eta ez gainean egotea. Idoia zuen kasuan, aste nagusia amaitu ondoren, zer? Bueno, egia esan, guk ez genuen neurtu. Ez genuen planteatu neurketarik egitea ere, eta pena da, ez? Oain ez dakizu oso ondo. Ez da neurgarria eta bizipenetan, da sentsazioetan gelitza zera. Ez genuen neurtu, ez daukagulako baliabiderik. Hori iresaziako beni da. Baina, argi daukagu ohiturak egun batetik bestera, eta astebetean ere aldatzea zaila dela. Baina, esperientziak hor gelitzen dira, eta esperientzia honek edo ekimen honek sortze ditun aukerak baliatzen badituzu, ateak irekita uzten dituzu. Orduan, igual aste hori pasa ondoren ere bai, jarraitu dezake. Orduan, gerta daiteke egitasmoa amaitzean, arrastoa ere gelditzea. Egia da, errotutako harremanetan zaila dela eragitea, eta olako ekimenek aitzakia bat emate dizute harreman horietan eragiteko, baina autu propio egin behar dezu. Eta zure gertuko jendearekin komunikatu hartzea eta adierazi behar diezu ekimen horretan parte hartuko duzula, eta orduan oso adostu izan behar da, eta normalean jendeak kriston kakamaten du, ez? Hontan parte hartuko dut, eta hontan parte hartuko dut, baina hori inin behar dezu. Orduan, konbentzimenduz eta oso argi uki behar dezu, hortan parte hartu nahi dezula. Eta gure kasuan adibidez, jaiak ziren. Orduan, aste nagusiaren barruan beste milaka ekintza daude, eta hor arriskua badago ekimen hau diluitua gelditzea. Orduan, hori ere, beste nik ez dakite, piratek ez dute soilik aste nagusia antolatzen dituzte urtean zehar beste 11 ekimen, interesgarri izango litzateke horra ere transportatzea, ez? Lan ildo hau edo horra ere transportatzea. Baina gazteek adibidez Donostin bai planteatu zuten korrikak irauten zuen bitartean euskaraz bizitzeko gonbite hori edo egin zuten, baina beste ekimen baten barruan antolatzen den ekimenak beti dauka diluitzeko arriskua eta garrantzia galtzeko arriskua. Eta hor, agurainek goizean komentatu du, ez? Behiek ekidin zuten asteburua jaietatik iesi. Orduan, astean zer plantatu zuten da, hori bakoitzak ikusi beharko du bere ezaugarrien arabera zer komeni zaion. Eliastuen kasuan, enpresan eskuartzea edo zuzeneko eskuartzea hori amaitzen denean, zer nolako eragina? Bueno, ez dakit, kezka da. Honetan hasi ginean enpresa munduan uste genuen 3 urtekin ja enpresa euskaldunduko enuela,
eta ja urtetxo batzuk badoaz eta hortan gabiltza, ez? Nik uste dut, geratu geratzen da betik, kontua da hori nola elikatzen joan, ez? Eta elikatu beharra dagoela, ez da? Lehen esan dut, egoera artifizial edo hizkuntza ohiturak aldatzen hasten garenetik, hoie finkatzen diren tarte horretan asko dagoela egiteko, eta finkatu ostean ben mantenimendu lan bat egin beharko dela, ez da? Orduan, kezka bada, progresiboki nola elikatu, nola jendearen aktivismo hori, ez da? Gai izan beharko dugu aldatzeko, gai izan beharko dugu ekintza berriak asmatzeko, gai izan beharko dugu horretan aurrera joateko, ez? Baina, bueno, egindako horrek betik usten du, bere usta. Arrate zuenean? Bueno, kontuan hartu behar da, Euskal Herrian mintzalagunak eta Euskaldunak oso egoera ezberdinetan daudela, ez? Badaude herri batzuk Euskaldun askorekin gehiengoa direna, eta badaude beste leku batzuk eta eskualde batzuk Euskaldunak oso sakabanatuta daudenak. Orduan, mintzalagun ekimenak eta gero zer, bueno, pertsona horiek badaukate inguruan Euskaldunik Euskaraz egiteko, horrek eragin zuzen aukiko du. Baldin badaukate ekimenean ari ziren bitartean eman dute pausua eta gehiago bizi dira pertsona horiekin euskaraz, horrek ere eragingo du. Bi galderen erantzunak ezeskoa baldin badira, erabilera jaisten bada, ezagutza jaitsiko da, eta harremanak eta ezagutza jaisten badira, motivazioa ere jaitsiko da. Orduan, Asierrek ere esan du, jarraitu behar dugula harreman sareak sortzen, eta barnetegiak, eta mintzalagun egitasmoak, eta piraten bueltan, eta egon daitezkeen ekimenak, badira harreman sareak sortzeko lekuak, aukera bat, euskaraz bizi ahal izateko etxetik gertu, eta horiek mantentzen, jarraitu beharko genuke. Aipatu ditugu, zuen egitasmoak, herriz herri egiten ari diren egitasmo horiek ere bai, aktibazio hori eta hizkuntza ohituren aldaketari begira. Aurrera begira jarrita ez dakit, bakoitzak nor bere esparrutik, batetik zuenean zer ikusten duzuen hobegarri edo zertan pauso gehiago egin daitezkeen aktibazio hori eta hizkuntza ohituren aldaketari begira, eta bestetik, herriz herri zabaltzen ari diren egitasmo horiekin nola lotu zuenak ere. Donostian bertan bai piratena, barnetegi biltariarekin, lantokietan egiten ari dena, herrian egiten ari den mugimenduarekin, nola uztartu bata bestearekin? Oso Elias, zuzeu hasita. Bueno, nik uste dut, herri mailan egiten diren ekintza guzti horiek, edo Lasarten dagoen egitasmo honek, edo neurrien dioten balio duela gizartearen hizkuntza kontzientzia garatzeko lantzeko, ezta? Eta hortarako balio duen heinean, lan mundurako oso baliagarria dira, ez? Uste dut, komunikazioaren ikuspegitik landu beharreko eremu importante badala, ez? Kontzientzia linguistiko hori sortzen eta garatzen joateko, eta hor lana badaukagula. Hori gizarte mailan, enpresa mailan ere bai, eta enpresa barruan aurrera begira, jarraitu beharko dugu berezko taldeetan, talde naturaletan, bai, eragiten, ez? Momentu honetan, badauzkagu ekimen batzuk, ekipoen lanketa edo esaten dugun horretan, hau da, ekipo baikotzak hartu eta enpresetako mapa linguistikoak osatu, eta orduan mapa linguistiko horren arabera, lau taldeetan edo salkatzen ditugu ekipo ezberdinak, ez? Ekipoak izango dira arnasgune dianak, hau da, ezagutza dutenak euneko eunean, eta gaina erabiltzen dutenak. Beste ekipo batzuk izango dira ezagutza euki bai, baina erabilera oso alturik ez daukatenak. Badaude ekipoak, hirugarren talde horretan, ulermena bermatuta duten ekipoak, baina hor urratsak eman beharrekoak, eta gero beste ekipo batzuk, ulermena ere bermatuta ez daudenak, ez? Nik uste dut, metodologia horretan, ekipo bakoitzari berea ematen, asmatu behar dugula, eta gero oso garbi okita, lehen esan duguna, ingurune, kontestu hori, hizkuntza politikak, erakundeak, markatu behar duela, erosotasuna eta legitimizazioa emango duena, bai? Eta hor sakontzen joan, bai? Arrate zuenean, aurrera nola eta gainerakoekin nola lotu? Erronka zer daukagun hobetzeko galdetu duzu, eta behar bada hori, taletik kanpo gehiago eragitea euren hizkuntza praktiketan. Horretarako, mintzalagunak ja badira, ez da, urtean korrikan asko esan da hizkuntzaren aktivistak, euskararen aktivistak, eta mintzalagunak zerbait izatekotan hori dira. Borondatez elkartzen dira euskaraz aritzeko, batzuk praktikatzeko beharra daukatelako, inguru euskaldunik ez daukatelako, beste batzuk hoiei laguntzeko, bide lagun moduan, badira aktivistak behar bada, ingurukoak ere aktibatzea falta da, euren inguruko hoiek, eta horako ekintzak hori ari dira egiten, inguruko gainontzeko euskaldun guztiak aktibatzea. Edo zelan ere, elkarlanean.
eragile askorekin egingo dugun zerbait izango da. Asier? Bueno, gurean, azkenean segida badu berbalagune taldeetan edo euskaltegian, baina herrietan zeo zer lortu behar baldin bagenuke, ez dakit lortu edo sortu edo leku batzuetan sortu, beste batzuetan indartu, beste batzuetan da aldaketa emoteko autua hartu dutenei tresnak, baldintzak eta sortu eta emon. Eta horreri lotzen diot, barnatian lotzen dioguna, saletasuna eta aisialdiarekin lotzen baldin badugu, askoz berrezago izaten da. Eta sentimendu hori edo aldaketa hori finkatzeko aukerak ere eman behar dira. Batzuetan ematen ditugu pausua emoteko, baina behin pausua eman da hori finkatzeko eta sakontzeko pizkate trebatu egin behar dira. Horretan ere, lehen esan dugun, martxan jarriko ditugune proiektuak eta bar, baina nik uste dut hori, herrietan segida izateko, berdin du, bat azin bestea, nik uste dut gako batzuk hor ere badudela. Idoia zuenean? Guk egiasan guretzako oso baliagarri izan da eta aktibaziorako balio izan digu ekimen honek, ze mugimenduan eragin nahi genuen eta mugimenduaren erdigun erakarri dugu gaia, eta oinarri batzuk jarri ditugu, lantalde, piraten barruan dauden beste lantalde batzuetan, dagoeneko oinarri batzuk jartzen hasi gera, ikusteko nolako presentzia duen euskarak jartzen dugun musikan, hornitzaia kontratatzen ditugunean zein hizkuntza irizpidera biltzen dituzten, eta hor gai batzuk atera ditugu, kutsatu ditugu nolabait, ez? Eta oso baliagarra izan da aktibaziorako. Egia da lehenengo pausua izan dela, eta dagoeneko igual aktibatuta geunden. Orduan, ematen du orain aktibatu bar gela, baina asko aktibatuta geunden dagoeneko. Orduan, aktibazio horrekin jarraitzeko badago gogoa eta ilusioa handia. Eta uste dugu gainera bakarrik baino lagunekin beti delako hobea, eta Donostin igual aukerak badaude horretarako, gainontzeko gizarte mugimenduko eragileekin, udalarekin, baldintzak badaudela Donostian elkarrekin batera lan egiteko, behintzat metodologia berri honekin edo lan hildo berri hau martxan jartzeko, ez? Eta guk ekimenari deitu genion txampan noa, ez? Txampan noa txapa generaman jantzita, txampa hartzeko gonbita egin genuen, gure asmoa da olatu hori handitzen jarraitzea eta balik eta jende gehienak hartzea txampa. Bueno, Laurak eta hogei pasatxo ditugu, zuei emaneko nizuke hitza. Esku altxa, galdetu, komentarioren bat baldin badago, zuena da hitza orain. Danarekin ados edo inorrek ez daka ekarpenik edo goizeko jardunaldien inguruan ere norbaitek ere zehozea aipatu nahiko balu ere. Galdera badaukat, Idoia zuretako, gehien bat ikusi dugulako adibidez Lasarten, gazten portzentaia txikiagoa zela. Gero emaitzako beak zian, baina parte hartzerako orduan gure artean komentatu izan dugu akaso txapa eramatea ez dela gazteen artean edo hori nola bizi izan da, zuen artean, gaztien artean. Segu bagabiltza horrekin bueltaka, eta, txapa bati ze nolako harrera egiten dotza gazte bate gaur egun. Nik uste, egia da, guk gazte eta ez gazteekin, azkenean parte hartu zuten denetarikoek. Txapana, ez da, arrotza. Nik uste, gazteek bai sentitu zutela ardura puntu bat txapa hori eramaterako garaian, Ez dakit, ez dut uste modaz pasata dagonik, zer. Nien eiz ja oso gaztea ere, baina ez dut uste ez. Bai. Nik uste ere badala, nik parte hartu dezak eta protagonista naiz. Protagonismoarekin lotzen da, eta denei gustatzen zaigu protagonismo puntu hori ukitzea, ez? Bai. Uste gauza bada espazera eroso sentitzen itzen aizeran horrekin txapak trabaitzen zuen. Hori da, baina orduan ez dezu jazten. Hasierrentzat, bota duzu, jendeak izena ematen duenean barnetegi biltarian, hasierako helburua inork ez duela aipatzen euskeraz gehiago egitearena, baina gero batenak ateratzen direla kontzientziatuak. Eta jakineko nuke kontzientziazio hori, aldez aurretik zuek landutako protokolo bat duzuen edo den
abenturaren barruan suertatzen diren dinamiken ondorio bat, edo dagoen alde zarretik landua, edo suertatzen den gauza bat. Gure helburua hori zebai da. Ez da honetan oporrak elkarrekin pasatzea, horretarako bakoitzak bere kuadriarekin edo pasatu du, baina gure helburua hori da. Eta bai da dinamika jakin baten barruan egiten dana. Lehen aipatu dut Eusliderrak hortik du asko, horrek ezagutzen espaduzue, horrelako proiektua da. Non euskara hizkuntzak edo hizkuntza ohiturak aldatzeko norabiteko pausu batzuk eta zera batzuk emoten diren. Hori guk egiten dugu, lehen aipatu dudan moduan, aurre baldintzak sortzen ditugu, aldaketa norberak emoten dauela eta norberaren autu pertsonala eta borondatezkoa dela bada, eta espada sinistarazten diogu horrela dela, eta azkenean sinistu egiten dute, hori komatzen artean, urertu idazue, eta ez ditugu behartzen, holase. Eta gero horrek indartu eta finkatu. Eta hori dana, positibismo horrekin edo baikortasun horrekin, eta sentsazio on guztiekin zerikusia du asko, lehen zuka aipatu duzuna, bizipen positiboak eta horrekin du asko ere zerikusia. Lehen hortik aipatu dute, adituek eta esaten dutela, horrekin lotzen baldin baduzu ere, autua askoz be sendoago izango dela. Eusliderrak horrek guztiak lantzen ditu eta emaitza da, justu hori ze. Azkenean, azabetetzen gesta, betetzen duguna azabetetzen gesta, zein da baloratuena, ez da ibilbidea, ez da alde batetik giroa, eta bestetik euskaraz bizitzeko kapazidade hori, edo beraien burua ikusi dutela horretarako gai direla. Horiek biekin, elkarrekin lotzen dira, eta etxera bueltatzen zarenean horrekin jarraitzeko gogoa duzu, lehen bebai aipatu da mailan, behin ondo sentitzen baldin bazara jarrera batekin, zertarako aldatuko duzu, ez? Oso ondo sentitzen baldin bazara zure buruarekin, jarraitu zure buruarekin ederki sentitzen. Eta hori da, azkenean, barnategi biltari eta berbalagunen eta guztion helburua hori zebera. Guk lortu dugu, eremu, lehen esan dute, aske kontrolatua da. Hau da, gu pasatzen gara herri euskaldunetatik. Zaiatzen gara alik eta herri euskaldunenetan egoten eskarazi, orteakonaz, eskarazten ortueian, zio zergatik izango da. Beste gauza batzuen artean horrek oztopo batzuk sortuko lituzkelako. Eta ibilbidean gehienetan, gehien asko, oso altuan, lo egiten dugu mendian. Gu bakarri gaude, hogeita lau orduak euskaraz dira. Tabernan egongo bagina beste kontu bat izango litzateke. Eta hor, gero beste gauza batzuk sortuko lirateke startean, eta ez da, orduan, eremu aske kontrolatu horretan, borondatezko autua danean, eta ondo sentitzen zarenean, eta autu hori indartzen duzunean, eta ez da, orduan sortzen da sentimendu hori. Eta berezko sentimendu da, eta zurea egiten duzu, zurea espada zurea egiten duzu, azkenean. Hori da barnatien helburua. Bueno, galdera denontzat da. Zeo zer goizean zehar argi gelditu bazait da nolabaiteko dualismo dagola norbanako eta taldearen artean. Hau da, nahi baldin badegu eragina izan, behar degula talde batean egon, beraz, babes sozial edo beharko genukela, baina autua norbanakoana da, eta norberak hartzen duen autua da. Orduan, parekotasun horretan, nola bizi duzuen proiektu bakoitzean taldearena eta norbanakoarena? Ez dakit ulertu zaidan. Ulertu bai. Karo, autua pertsonala da, baina taldeak ematen dizu babesa. Babesi gabe, jende askok egin dugu autu hori, aspaldian, ez? Baina, babes batekin askoz jende gehiago, askoz norbanako gehiagok egin dute pausua. Nik uste, pausu guzti horiek direla irabazten direnak horrelako ekimenak planteatzen direnean. Eta gero, ez bakarrik taldea baizik eta testu ingurua prest eukitzea, ez? Agurainek bitu zenbat hilabetetako prestakuntza egin zuen, gero 4 egunez egiteko. Azkenean, astebete hori edo 4 eguneko hori aitzakia besterik da. Inportaduna da gai garela sentitzea. Hizkuntza ohitura horiek aldatzeko posibilitate hori badagola eta gaitasuna dugula. Honetan autoestimua daukagu oso baju eta indartu behar dugu. Gure buruengan ez dugu sinisten, jai. Orduan
nik horri, eta gero zilegitasun soziala, ere kontzeptori asko gustatzen zait, ze aldez aldatzen da ardura edo, ez? Orduan, buelta emate horrek ere taldean asko zindartxoago sentitzen zera. Eta autua kolektiboa da behar bada, baina autu hori egiteko gogoa nonbaitetik dator. Eta gogo hori etorri daiteke testu inguru batek eragiten duelako. Lehen Peio Jauregik esan du, ez? Euskaraz bizitzeko pausua emateko, ezinbestean euskaraz bizitzeko espazio bat sortu behar da, antzeko zerbait egin du. Autu pertsonala, baina aurretik mugimendu bat dago, eta autu pertsonal horrek mugimendu bat sortuko du, eta da pixkat beti jiraka eta bueltaka dabilen, ez? Batak bestea elikatzen duen kontu bat. Eta gero, bueno, nik ez duguna ahaztu behar da, hizkuntza azkenean ekintza kolektibo badala, bai? Hizkuntza bat taldean garatuko da, eta bueno, hori garbi eukita, hizkuntza autua egiteko norbanakoak ze bitarteko, ze elementu dauzkan, hori da garatu beharrekoa, persuasioa garatu, persuasioa landu, motivazioaren inguruko ariketak, bueno, pixkat hor, kontestu horretan, araua aldatu behar dan horretan, garbi izatea, ez gabiltza bat gehiago sartzearekin. Neurrien baten taldean egin gura duguna da bat kendu bestea sartzeko, bai? Eta hori bere horretan, bueno, zera da, ariketa gogorra da, bai? Udan hor norberaren aldetik aktibazio maila altua behar da, bai? Kontzientzia, danalakoa, bai? Baina, bueno, betik bideratuta talde ekintza horretan hizkuntza erabiltzera. Bai, bueno, ez dut askorik egituko ja dana esan dago. Bakarrik egituko nuke gauzatxo bat eta norberak egiten dagoen autu pertsonara, baditu arrazoi desberdinak, ezta? Arrazoiak izan ditzezke, gainera oso desberdinak. Baina taldean beste batzuk dira. Bai, orduan, batek autua egiten baldin badu, arrazoi jakin bateatik, gurean ibiltarian dinote. 15 egunetan azkenean hori ere, autu hori ere pertsonala dana, edo arrazoia behintzat aldatzen edo eraldatzen joaten da pixkanaka. Beste barik, norberarena eta taldearena azkenean bat egin beharko luketela gehienetan hola izaten da eta, bueno, hola saiatzen gara izaten. Bueno, eta nik ez dakit ez, gure eremuan gehitzearen zerbait ez, ari naiz eta nik ere esan dut autu pertsonala dala, baina igual lan munduan, kasu batzuetan ez da autu pertsonala, da erakundearen autua da, erakundeak ere badaukalako bere hizkuntza politika bat zehazteko, bere hizkuntza erabilera bat zehazteko, zera, ez? Aukera eta bidea eta egin behar du gainera, ez? Eta sarritan ematen du hemen dana motivazioa dela, eta nik nahi baldin badut egingo dut euskeraz, eta nahi ez baldin badut, ez, lan munduan, askotan arauak ere agintzen du, eta arau hori zaindu beharrekoa eta garatu beharrekoa da, ez? Motivazioa betik ez da positiboa, ez da guai izaten, bueno, badago bestea ere, ez? Koste badaukana eta ezinbestekoa dana, ez da? Pragmatikoagoa edo... Bueno, besterik ez badago, hementxe utziko dugu, ohar pare bat bai, biharko, bihar izango dute udalto jardunaldi jarraipena, goizeko 9:00 kulturetxean daukazu hitzordua. Hasieran Ipar Euskal Herriko eragileen iritziekin osatutako bideo emanaldi bat izango duzu eta horren ondoren badakizue Eusko Jaurlaritzak eta Euskaltzalen topaguneak aurkeztuko dutela proposamen bat, hizkuntza ohiturak astintzeko eta aktibazio bideo honetan beste pauso bat emateko, eta proposamenaren aurkezpenaren ostean horren arira ekarpenak biltzeko asmoa daukate eta taldetan banatuko zaituztete denak. Beraz, bihar kulturetxera sartzen zaretenean, erne joan, han esango dizuete, bakoitzari ze gelatara joatea daukizuen. Beraz, horixe, esna etorri eta erne joan. Esan dagoa, eskerrik asko eta horren arte, ondo izan.